Durangoko azoka olatu bat da, edo bi, edo hiru. Ia irauli da itsasontzia, bost urtetan zehar eraikitakoa, paperezkoa noski, baina ez, itsaso gainean geratu da balantzaka. Eskifaiarik perfektuenaren ontziak ere ondoratu daitezkela pentsatu izan duzu sarri. Eta zurea, paperezko itsasontzi bat da. Hala ere ez da ondoratu. Eskifaia on baten parte zarelako izango da. Ez da perfektua, baina ona da. Badator rolatua, jende ugoldea, kaixo aspaldiko, irribarre bat, zein da sortu duzuen azken lana, gaupasero kuadrilla bat estan aurrean, aizeotza, elkarrizketa bat, ez nuen zuen proiektua ezagutzen zorionak, eskerrik asko, irribarre bat, gero arte bai, nekea, irribarre bat. Eta berriro itsasontzia balantzaka itsaso barean. Orduan ohartzen zara, bisitariek sortzen dituzten olatu handienek bezainbeste astintzen dutela zure paperezko barkua inguruan dituzun ontzi erraldoiek. Ia ozeano osoa okupatzen duten luxuzko transatlantikoek. Arrapakari interesgarrien bila irtendako arrantzaontziek. Bada ezpada urrunetik begira dituzun itsaspekoek eta estan osoa ordaintzeko gain naiz izena duten baleontzi ponposoek. Inguruan dituzu. Bakoitzak bere leku hartu du gurea den itsasoan. Orduan pentsatzen duzu gure deitzen diogun urgeruza txiki hau inguratzen dutela ia planeta osoa bustitzen duten ozeanoek. Gurea zati txiki bat dela. Ura zatitu alba daiteke noski. Eta hortxe zoazu, belaontzien erdia okupatzen duen zure paperezko itsasontzian. Beste olatu bat, alabak zure liburu hau eskatu ditestan niretzako beretzako da. Irribarre bat, esango nuke sortu zenuten azken laneko izenburuak akats bat duela. Bueltan datoz gaupaseroak, noiz hasiko zarete benetan idazten, gero arte, bai. Nekea, kontzertua hotxenean, irribarre bat. Eta bai, posible da zuena bezalako proiektu bat aurrera eramatea? Lagunak, gurasoak, urtero bisitatzen zaituen emakume kuadrilla, eskerrik asko, irribarre bat. Eta berriro itsasoa bare. Durangoko azoka olatu bat da, edo bi, edo hiru. Eta hor zaudezu, zure paperezko itsasontzian, eskifaiaren babesean, transatlantiko, arrantzaontzi, itsaspeko eta belaontzien artean, balantzaka baina aurrera, irribarre bat.